Gure haike izuanik 12 urte neukezera. Eta nik gure txinetxuan berbartxo bat sekule politikin alde. Ez que berba, nik zer zanipe. PNV zer zanipe, da reketie esana gure haike bai. Baina txaila zer zan reketi isetik. Eta egun baten, San Cristobaleko jaizetan, 12 urtazera holantzek, dantzanan korruen. Eta batek esan zen, hori nardo? Eta besti kontesta hotxan, laizko gorrizen alabe. Eta niri zeitzu ziren, geratu nintzen buruen, baina esan egan hori zozer txarra izemi dau, ze honik hori izateko holan, zozer txarra da, zer da gente de pasta, ezabenak. Eta ordontxik hasi nintzen preguntez, da entzuten, da eskutuen, da gauzaketien, jakiteko zer da, reketi izeti ero, gorrize izeti. Enek izan, ez nahi joan ean altzen, haitzen. Nik esatzen nahi joan gureike, persona hona zara, zintzu ezala, eta bestek ez uzan ardure. Baina horrek piskate moskea honi zen. Eta hasi nintzen, enoi atrebidu zin pregunte, tia, zerrexen gorrizo izitie, etxake nik zerrexo gozan txarra ero, baina orduen nintzen atrebidu ekin inoi berbaik eki horretzaz. Eta amai... Amai urte, zer, neuskan. Amai urte nintzen, da nori esan horretzen oso zuzen. Orduan hori gatuatan, da hasi nintzen ja nire mundua investigetan, ze pasetan zan almendik. Eta, bueno, ezaztean, gero guramak behin izan joan. San Jose sinistre bala, ze guraitxe kartzelara erubenin larrina gara, berak egin bala noveni erotxekia zer da, eta ere ibela, da hori milagro izan zala. Felipe Alberdi sartu joan. Zera, akusazen joan tenencia ilícita de armas en casa. Eta hori ez toke gizien. Nik itzakiat, zehatik akuso papeli, hori ezautzen, tenencia ilícita de armas, eta ez. Gero, entera nintzen, papel batzuk babituen udaletxe, bota banen udaletxe, zeintzuk hil zituen berri zen, da zein, da guraitxe egipe bai, rojo, no sé qué, no sé cuántos que dices de rojo, porque, vamos, nik etek izan, hori ez zen, eta papelak gorde indituan. Bueno, hene joan, haitzen ez da, eta gero zutara bota, espada, eta ja ez da. Papeletan be ikusi unanik, ireaitek batzuen alde ia bala. Guraitxek egin joan, pena de muerti eskatu joan, no sé, txagia zenek, Felipe Alberdik, ero, bentsete egin zuen la mano ejecutora, ero, haintze bana, bentsete. Eta ikusi nahi joan zenik papelak, guraitxek, zera egiten, buena kondukta emoten jenteai. Honek ez dago zerrein, ez dago zer, bat zuen, Cristiano Frio. Batetik ez joan dagoa, Cristiano ordune izango zuen, Cristiano derregora izetia. Eta hola gozera usak, eta horregatik edizioiak karzelara. Eta gero enteren nintzen hainbeste gauza, lehenko niraike etzala gorrize, etzala txarra, eta nik izaten ez joan gorrize, azaldu arte, kontura arte, nintzen tranquile egon.